Bueno, ba, eskerrik asko danai, eskerrik asko baimaikideei, eskerrik asko baita lantaldiei. Beti, bueno, ilusin horrekin zatoz, pentsakien duzu zerbait jauziko dela, baina bi ja, ba hori, izan da, el sumun, ez nuen espiro inundik inora. De hecho, ba, nuenkan, holako espi txiki bat edo igual prestatuta bada espada batentzako, baina bigarrena jasotzea igoa garenian, ez nekin zer esan bez. Nahia eta ezinari buruzko historia bat, eda egunerokotasunean kokatzen da, anekdota bat hartzen du, kasu honetan gure protagonistak denda bat dauka, erropa denda bat, eta erropa denda horretan prenda bat desagertzen da, ezta? Eta, bueno, beak susma ondiak ditu, badaki zein izan den, baina hortik aurrera, bueno, bea hasieran garbi dauka, ez da nahi duela aurpegira bota, ez? Persona horri, herrikoa da, ezaguna da, eta esango dio, eta usartuko nahiz, tal. Baina gero zertatzen da, bueno, gauza bat dala, nahia eta beste bat dala, realitatea, gauza bat da, nire nahia eta bestia desioa, ez? Ni nahiko nuke esan, hau, nahiko nuke esaten dugun bezala, joan eta begira batekin persona hori urtu, ez? Clint Eastwooden erara, eta gero zertatzen da, joate zaila, beraren gana eta alderantzik gertatzen da, urtu zu egite zarela, ez? Igual, ez duzulako bilatzen balore nahiko edo esateko, eta oztopo nagusina zure baitan dago, ez da inork esaten zulako zerbait, ezik eta. Horren hitz egin du pixkat hori, ez? Nahi, persona baten barruko nahi eta ezintasun horiei buruz, anekdota batetik irten da gero zerbait gehiago proiektatzeko, asmoz. Funtsezkoa da eukitzea ideia bat, ideia bat nire esan, azpian ondietekin ideia gai bat edo zune desun, kontatu nire desun mesu bat, eta horri heldu eta simple jolaztia, ez? Hau da, horren azpian ez izatia guztiz ez positiboa, ez? Ez espizituko hitzegitea gai hortaz, protagonistek hitzegitea argi eta garbi hortaz, baizik eta zuk azpiko korronte bat bezala jartzia, ez? Eta, bueno, historia bat sortzea, azpian gai hori eukiko duna, ez? Eta simple joatia, ez? Pelikula luze batian, seguramente, beharko dituzu hainbat elementu, hainbat oztopo personajientzako, hainbat, ba, bueno, gora bera, eta hemen agian batekin nahikoa da, bat hori indartuta planteatzen baduzu nahikoa da. Jaialdian ondana, egon ginen, ondala, ez dakita, mairu urte, edola, eta hasi berri ginen ian, eta orduan txere, gogatzu nahiz hori, ez, orduan txere, sari bat eman zigutela, eta, bueno, ba, zentzu hortan, oso bolitza izan dela, pixkat berriz bezure burua eszenario gainean ikustia. Eta lekeitio, osea, hainbeste denbora egon bagara, bueno, etorri gara beste lan batzukin, gertatzen dena agian ez ni zuzendari bezala, baina Moriartiko lankidiek eta etorri gara beste lan batzukin. Lekeitio referentzia bada, lekeitio hemengo zinema gintzan, labur gintzan, referentzia bada. Eta zentzazinua dukat indartzen nahi dela geruzuta gehiago. Azaruan sartzen garenean, eta lan bat baldin badukazu laburra dana edo tal, beti aiza pentsetzen, lekeition, haber, tarte bat egingo dioten, eta sorte baldin badu, haber, saritu esango dan, ez? Neri, ilusinio berezizik hain dit, hainbat saritu, akazte eta materrian, ikasle horiak izan dako edia. Orduan, ikustie behaik horra, ez dakit, ez? Behaik indako lan batian, zuk, jarraitu duzun lan batian, pixkat behik hortan da, horregotia lekeition da hori, politia da, eta nik uste dut, bai, azkenien ikusten da, ez dakit zen bat lan orkestu dira, baina uste dut, aste guztian zer berrogeita amabos bat edo euskarazko lan bota diala, oker espanago, ez, orduan, bada zerbait hori, ez. Kortua, kimuak ekartu zuen kortua, kimuak enkatalogo barruan dago, eta orduan, zentzu hortan, osea, mugitzia eta banatzien zentzu hortan oso lasei gau, ez, kimuak ekuak, mimatu egiten dute lana, ez? Osea, eta bialtze dituzte leku guztitza laburrak. Orduan, zentzu hortan zain gaude. Noiz hemen iristen da kimuakeko e-mail bat, zaten, aukeratu zaituzte, osoen lana aukeratu dute, ez dakit, badakit nuen da. Eta, kimuakeko e-mail ikuste zein zatu, sorpresa gango dan, ona, txarra, ezer ez da negongo, ez? Baina, zentzu hortan pixkat behin pendiente gaude. Guia zentazinuak gau, aukeratu zigutenetik, beste zei laburrekin batera, baina banaketaren lana askotan oso gogorra dela, banaketaren lana behik oso ondena bat dutela, eta lasaitasun handiz disfrutatu jozula, ez da pixka paisaia behira ez alazatea.